Tirapu, nirekin zaude ezta, gutar berrientzako musika, mesedez. Alegia, tzan. Ikusiko dugu, a ber. Ikusiko dugu, bai. Ya está, perfecto. Nik ikusi zut lurretan dola gaur. Misterioa. Nakorreta maia. Ikusi zenituzten zuek, 6 gutar berri posible. Zakit aukera ja egin duzuen. Bai. Zein du pixkat eta ikusitako arabera. Ez da erresa izan, gure dudak eukitugu, eta, bueno, gehien bat aurrengo taldiakin. Jende jatorra nahi deu, alaia, dena, eta bueno, a ber, hauek nola teatzeien. Bueno, 2 mutil joan zaizkigu, eta txibatu didate zuek ere 2 mutil aukeratu dituzuela. Parekatuta egoteko. Konpensatuta jarraituko. Hori da. Hori da. Mutilak eta jatorrak, esan duzue. Bai. Bueno, hori ikusi beharko dugu. Aurrengo Baton bat hemen atzo bazeo nola, bideoak eta ikusita, hola en plan, eskakizunak egiten, ez? Hau, zein ekartze zuten. Prest omen daude eta gainera, asmatu du. hasi gara ikusten, poliki. Adi guztiak, ze lehendabizikoak, 21 urte dauzka, informatika ikasten ari da, arabarra da, Naomi bezala. Oiba. Beste patata bat. Ja, zertxo bai gehiago ere ikusten dugu. Kickboxing egiten omen du. Gurasoekin bizi da oraindik, eta lagun berriak egiten, eta trebea omen da bera. Txurru moskeatuta ez? Ez. Ezagutzeko gogoa daukazue? Bai. Amurriotik dator eta kuadrilla jatorrenean egon nahi omen du. Sar dadila, Ibai Hidalgo barrura! Gabon. Nola egiten da? Horrela, Ja. horrela. Low kick, Urduri, Piskat. pixka bat, lasaituko gara, izango dugu denbora. Baina, hemen atzean, oraindik ere beste bat daukagu, ezagutzeko falta zaiguna. Bigarrena ere nara ekarri beharko dugu aurrera, edo zer? Bai, ezta? Ari gara ikusten. Planta honeko mutila dirudi. Eso zuztarra ederrak. 18 urte dauzka. 18. Arraunlaria. Eta goi-mailako robotika ari omen da ikasten. Bada zerbait. Ekarriko dugu zuzenean baruraino, Aitor. Posible, Oriotik, sar dadila, Julen San Sebastián! Apa, Orio! Bestaldean. Nakor eta Amaiaren fitxaje berriak bi hauek. Hori da. Bai. Leire, ze? Itxura ona dute, ez? Bai. Kirolariak, jatorrak, rubioak. Ni ere eskai samarrak elitzen ez bi hauen ondoan. Ibai egin du demonstrazio txiki bat, oain, Julen egutziko diore bai, aurrezko aiten, kastinen bezala, ose? Nola egiten da, Orion? Orain ez da hasiko, baina egingo du. Ze taldetan sartuko zinatekezu, lehendabiziko impresioan? Urdinen agian. Urdinean agian. Irantzuzuk urdinean hartuko zenuke? Bai, noski. Boxeolari hau. Bai. Eta hori jotarra? Biletatik, ez dakit. Urdina barrotxa. Gehiago ez Kolorian daukazu? gatik nahi jo urdina baina, bueno. Torri, esokatira gukidazio. Oide bai. Janire, ze galetuko zenioke? Ia da, antzatzen ez baki, ez dugunez egin demostrazioa behar dugu. Venga, pixka bat. Zen nahi Aurrezkoaz, beste zebait. Bideon egiten duzun berbera, bat bita hiru. Tranta... Oepa. Txurru, salerorik behintzatetzaile, falta? Ez. Ongi torri izango dira. Bai? Bixak, bai. Bat edo beste? Zuk ez Bixak. daukazu... Azkenean hori, bi taldegaz arroz eta urdina, baina azkenean horre
Morgan talde bat gaz, da, bueno, da, bat edo bestia, ongito horreia. Amaia, gomendioren bat edo... Amaiezu. Puf, gomendioren bat. Bueno, takite. Zuek zeaten bezala izan. Ez dut uste oso erresa aukiko zutenik, ze hauek ja pixkat moldatuta bezala daude, baino... Takite, haber nola jartzei zuten, baino zuek zeaten bezala izan da, haber zeateatzen dan. Ba, zuetako bakoitza, ze kuadrilatan sartuko dugun, erabakiko dugu asteburuan, aterpetxean, zeia bagoaz zuzenean aterpetxera, eta pasatzen den guztia datorren astean hemen, gutarraken bitartean, Gabon, pasata ondo segi. Aio!